Oinez edo eskalatuz banoa mendira, txoriekin bidean kantatzera. Txirrin txirrin banato bizikletan arin, politika esprit! Eskuzazki baloian bote eta bota, irutanto urrutitik sartuta. Korri saldo eta aupa, atleta naiz orain, elmuga ordu zain. Galduta ere beti, irabazten dugu. Lagunekin bailarain, alai osasutxu. Izerditan blailarain, ondoren dutxatu. Pues divertitzeko eta kirol berriak ikasteko eta kiroltasuna praktikatzeko. Pues denetik kiroltasuna, lagunekin harremanetan egotea. Onartzea galtzen duzunean, galtzea ez dela gauza txarro bat eta horrelako gauza onasko. Goian es un proyecto de un grupo de gente del casco viejo en el que lo que queremos es que la gente sobre todo se junte. La excusa del deporte y tal, pero bueno, no solo es el deporte, es más cosas, ¿de acuerdo? Este año estamos un poco centrados en el deporte porque hemos tenido demasiadas salidas del ayuntamiento y entonces, pues bueno, lo que es más fácil para juntar a la gente es el deporte. Entonces, pues tenemos diferentes equipos de diferentes categorías. Hacemos también salidas, excursiones, nos juntamos en el campillo, un montón de gente, pues para al final para conocernos. Al final es hacer barrio y que bueno, todos los prejuicios y todos los miedos que pueden haber venidos del otro, pues eso pues no pues vaya desapareciendo. Pues eso es un poco. Deskribatuko nuke da, ba, alde zaharrean dagoen proiektu bat, oso proiektu polita, ba, nik esango nuke batez ere edukatiboa dela, kirolarekin lotua dagoela, baita ere ba, teknologia berriak ba, lantzeko proiektu bat dela, artea ere lantzeko dela, mila gauza egiten dituzte, umeek eta gazteek ba, progoian programan. Baina, bueno, nik azpimarratu, olako gauzak egiten dira beste leku batzuetan, ez? Baina nik azpimarratu nuke goian programak dauzkan balioak. Ba, hemen, nik uste dut batez ere dagoela errespetua ba, pertsonen artean saiatzen gara hori gure balio bat izaten. Ba, ez dakit, generoaren lanketa ere egiten da, ba, ez dakit, horrelako balio batzuk lantzen dira jarduera guztietan, ez? Esan dezak orain modan dago esatea hezkuntza inklusiboa izan behar dela, no, pertsona guztiek hartzen dute parte eskubide guztiekin, ez da, nik esan
nuke goian hezkuntza inklusiboa dela. Bai. Ba, ikasten da bizitzen edo elkar bizitzen, ondo bizitzen aniztasunean, ez? Ba, pertsona guztiak desberdinak gara, baina funtzean gauza importanteetan gara berdinak. Baina gero, ba, interes desberdinak dauzkagu, gaitasun desberdinak, ba, familia desberdinak, ez dakit sozialki ere, ba, desberdin gaude momentu honetan ere bai, ba, batzuk igual errekurtso gehiago dauzkate beste batzuk baino, baina hemen bizi gara deno, errespetuz edo hori saiatzen gara, ez elkarra errespetatzen, eta elkarrekin gauzak egiten. Joyan es un proyecto social educativo en el que hay diversos grupos de fútbol, baile, circo. En Joyan se aprende a ser justos y lo importante no es ganar o perder, sino participar y que todos estemos a gusto con lo que hacemos. Se aprende a jugar. No, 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 no. Se aprende sobre todo, todo, sobre todo la amistad. Estamos todos juntos. Deportividad. Egon nuen leku batean piztinan oso osatu nuen. Ba, niri kostako zait aukeratzea. Ba, bueno, amarterdietatik nago hemen landatxo politiko legian, nire alaba nagusia jokatzen du futbolean, eta niretzat gozamena da, ikustea ze talde polita osatzen duten, ez da, non neskek ere hartzen duten parte, zorionez, ez da, eta ba, parteide guztie jokatzeko aukera daukate, berdin, zeintzu egin nahien ez aurrean. Eta gero, ba, hemen gaude gaur goizean, ba, guraso, eta umeak, eta gazteak, partida batzuk jokatzen. Baina goiza hau da zoragarria. Eta momentu honetan hau aukeratuko nuke, baina igual datorren astean beste zerbait egongo da eta hori aukeratuko dut, ez? Ez dakit, hori egingo nuke. Excursiones. Pues cuando dormimos en castillo. Las tiendas de campaña. Ay, con las chicas de los soles. No hay ningún momento más guapo que estar rodeado de estos chavales. Lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aur gazeta eldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien laguna gara bai, irrien lagunak, irrien laguna garako. Irrien laguna gara bai, irrien lagunak, irrien laguna garako.